I know you do. I know you do. That's why whenever I come around, she's all over you. Gaudoko 9:47 minutu dira, eta bueno, iritsi zaigu momentu honetan talde berri baten berri izateko garaia da. Bueno, bakarlaria dela uste dugu gaurkoa, baina bueno, Lester emango diogu paso. Bueno, proposamen ugari jasotzen ari gara, eta oraindik zu ez bazara enteratu, ona hemen gurekin harremanetan jartzeko bideak. Talde batean jotzen baduzu eta erakutsi nahi badiguzu, hau da zure tartea. Idatzi b.aldea@itb.comera edo idatzi guzu gure Facebook edo Twitterera zuzena. Hori da, eta gehiago luzatu gabe, lehendabiziko nik uste aurten hartuko dugu lehendabiziko bakarlaria bera dela, eta berak azaldiko dugu hobeto zertaz doan bere proiektu hau. Gabon, Imanol. Gabon. Ainoa, bai. Bueno, konta iguzu, azteko, nundik zatoz, nola zara mundu honetan, musikaren mundu honetan? Vale. Bueno, azkoitxarra naiz, azkoitxitin ator, eta mundu honetan, ez dakit, magoz urtetiko lazin nintzen, zimaz, lehiaketa batzuta puntatzen nintzen, eta, holaxe bakarra egun arte. Zu bakarrik zaude, alegia proiektua zu bultatua izan da, baina pentsatzen dut inguruan norbait ere izango duzula, ez? Bai, berez bai. Ni naiz, aurrera atatzen da, baina, atetike badaude beste pertsona batzuk. Kanto bakoitzien diferenti die, baina, bai, bada atzien pertsonala bai. Bueno, eta ikusi egunez zure euskarri nagusia edo zure soportea YouTube izan da, ezta? YouTubeen ikusitako link bat, YouTubeen igotako bideo bat bidalizten igun, eta hori da aurkeztu diguzuna pixkat, komenta iguzun nolakoa den bideo hori. Bideoa? Bueno, bideoa egin nuen batez ere launei bialdu nizun, eta gero, claro, launei, eta laune, eta hola, azkenien dana nahi txugo kantu, eta orduan esan, YouTubeaz isokot, ez nuna iso nahi, argazki bat, orduan personu, bideo bat grabauko tala sin maz, dena toma batien, txuribeltzien, eta, ikustea bideoen. Eta gehien bazan, abestizia entzuteko, ez bideoklipez, ez da bideoklipe, eta ez da zimaz. Abestizia entzuteko, eta, debalde deskargatzeko. Debalde deskargatzi. Vale, horrein dukustatu, izenik ere zugula esan, Itaunka da izena, ez da, Imanol? Bai, Itaunka, bai. Itaunka da izena, eta ikusi dugu, cover batzuk ere egin dituzula, ez? Bai, bai. Indituz, bai. Hortxe da, bai, kolgaute YouTubeen bat, bai. Bueno, nola definituko zenuke zure musika, Imanol? Zuen musika? Gaur entzungo ana da hola pixkete, bastakipa, gaur egun estilo hau da, modan, ez dakit zimaz, house edo lakuek. Baina baditut, pop rock badauket, eta, zozel azatxore badauket, ez dakit, denetarik itet. Euskal Herrian egia esan ez gaude oso ohituak Euskaldunak horrelako musika estilo egitea, pentsatzen dut denetik entzun behar izan duzula, ez? Momentuz ez. Momentuz ez? Baina, pentsatez, bai, jendiek bere iritizia daukaizu, dana ezintzako guztaba, batzui bai, eta ez batzui ez. Baina, hori normala da, nire ustez, así que, bai. Imanol, nik uste dute jendea dagoeneko, gogoz izango dela zure kantu hori entzuteko, eta aurkeztu iguzu? Vale. Kantua hau 25 izena dauke, inglesez da, eta gustatzea altzazten. Hala hor da. Eskerrik asko, Imanol, ondo segi, Bai, agur. Agur. Itaunka 25. What did you say? Did you want party tonight? If you come with you. Hello baby, come stop for a minute. I need 25 minutes to feel the music of me. It's a ghost time. I won't drink. I won't swim. I won't die on me. So get closer to my mouth. Pass me the eyes. Passion in the floor. So baby, give me some more. Can I see you on the floor? Rocking on nobody, warning them very, I'll carry my pulse. So get closer to my mouth, kiss me the eyes.
passion in the floor. So baby, give me some more. Can I see you on the floor? Rocking on nobody, oh. Warning them very, I'll tear in my pool. 25 minutes, we can do a lot of stars. We can play all the night, we can play 25. If you aren't sure, take a look around my room. La la la, mama, la la la, mama. 25 minutes, we can do a lot of stars. We can play all the night, we can play 25. If you aren't sure, take a look around my room. La la la, mama, la la la, mama. Lo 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 ma, lo lo ma, lo ma, lo lo ma, lo mama, lo lo mama, lo lo. 25 minutes, we can do a lot of stars. We can play all the night, we can play 25. If you aren't sure, take a look around my room. La la la, mama, la la la, mama. 25 minutes, we can do a lot of stars. We can play all the night, we can play 25. If you aren't sure, take a look around my room. La la la, mama.